Bene. Frantses pentsak erabatu bada bere ustez unibertsala. Batean hala da eta bestean ez. Adibide handiena Descartes filosofoa da. Logika landu zuena. Eta biziki ongi landu ere. Eta mundu guziak ontzat hartu du. Guai, pixkaba gainditua da eskualde batzuetaik, jakintza berriekin, baina ez da ezabatua. Eta hori esker, frantsesek uste dute logikoak direla. Eta logika arrunt batetik erazu guziak konpontzen aldirela. Zentzu on labur eta asaletiko batekin. Eta, ban, irtatzen zaietun batzia, baina ez dute uste. Eta frantses idazle batek ahantzia dut zeinek erraiten du le frantses sont de terrible simplifikateur. Hots frantsesak izigarriko simplifikar zaileak dira. Hala. Eta horren etxempluik handienen eustez Voltaire idazlea da, idazle handia, gaitzeko begia zuen eta panorama bat abian ikusten zuen. Biziki argi, biziki klar. Eta gisaberean aipatzen ere. Baina geho ez zuen zilatzen, ez zuen sakonean ez zuen txekatzen. Eta historian aitzina eginez, Frantziako irautza bezperan, idazle batek zoe izena sekatzen dut. Izena, aurkituko duen. Rivarol delakoak, ba, tesi bat idatzi zuen, frantses hizkuntzaz, eta izena, Discours sur l'universalité de la langue française. Eta hor, frogatzen zuen, bere gizan, frantsesa hizkuntza universala zela. Eta gisa batez hola izan da, mende pare batez, Europako eta bi Ameriketako eliteetan. Eliteetan. Eta gero, behaz, ingelesak toki hartu dio. Ingles horren kalitatea zuen dudak baditut. Zerre txirak entzuten horrek inglesez, dena ulertzen nuen aldiz ez dakit, inglesez ez dakit. Beraz, ingles abanitzen intzateke iziari fier eta burgoi. Eta burgoi munduan intzatzen den inglesaren kalitatea zuen. Nah, bego horta. Gero, irautzala heltzen gara, eta hor, Frantziako legebiltzarrak bozkatu zuen aldarri bat, deklarazio de droit de l'homme et du citoyen. Hala. Horoz, hots, gizonaren eta herritarraren eskubiden aldarria. Batzuek diote hiritarraren, baina ni ez naiz hiritarra eta bai herritarra. Zituaia eta hiritar ez da gauza berdina. Zituaia ez da hiritarra. Baina herrialde bateko partaide izatea da. Bon, gauza berrak, eh? Gero munduko bigerren gerlaan ondotik, beste aldarri zabalago bat egin da, deklarazio universal de droit de l'homme. Eta hori ere frantses batek idatzia. René Cassin, frantses herritarra zen, eta horrek zirriborua idatzi zuen. Eta gero, ONU delako erakundean, onartu zioten, buskatu, gauza gutia aldatuz. Beraz, frantsesak burgoi daude, burgoi, mirandak zenak asmatu hitza, beno, burgoi fier, gaur harro mutan dagoen, harro iparraldean beste zerbait da.
Jeg er ikke burgøy, rettet ut. Fjer, skatseng, det kunne ikke gjøre det. Hvis du ser en rege, og en rege tjera går sammen, det ikke. Og burgøy da det, da er sønt ut det. Hattig rettet ut det, like, da gugara løpe i dårlig lom. Gugara, gisai skubi den herria, veri aldea, da hories. Aldar jaren, herria bai. Ala ikatu dute eta ederki dago. Baina hori izte nahiko. Gero betetzea dago. Eta irotza denboran, memento batean, errepublika jarri zuten. Ez Frantziako errepublika. Errepublika. Ez universala. Gero Frantziara mugatu zen biztan da. Eta erregetza absolutistan ondotik, errepublika absolutista izan zen. Era nahi baita, nazioak erregia absolutuaren lekua hartu zuela. Bere eskubide guziekin. Eta bere ziki ledoa de vi de mor, erritaren gain. Erritaren lehi bizia emateko edo kentzeko eskubidea. Eta hori argi agertzen da, Le Chant du Départ izeneko, behaz, kantu batea, irautzako kantu bata, memento batez Giscard d'Estaing presidenteak Marcelizaren orde sartu nahi izan zuen, nahi zuen lortu. Orduan, urna nula bukatzen den. La République nous appelle, sachant vaincre ou sachant mourir, behaz, republikak deitzen gaitu, jakin dezagun, edo garaitzen, edo hitzen. Un Français doit vivre pour elle, un Français doit mourir. Ez frantzes batek errepublikan zat bizi edo hil behar du. Hala, hor agertzen da absolutismo hori. Eta errepublika erraiten belaik, Frantzia da, frantzes politikari batek, la errepublika epatzen du lek, la errepublika frantzes edo biztan da, ana horrek eran nahi du, Frantzia. Frantzia, hala. Absolutismo hori. Eta beste nunbait harragitzen da absolutismo hori hizkuntza. Frantzese hizkuntza inposatu zuten. Eta hizkuntza bakartzat beste guziak ezabatu behar ziren. Eta lehenik frankofonoei, frantzesei berei inposatu zitzaien. Zeren 18 dialekto bat ziren Frantzian. Eta nonbaitik ere Pariskoa inposatu zitzaien lehenik, haien. Erregearen hizkuntza zelako, errepublikak erregearen hizkuntza hartu zuen. Denei inposatu eta beste guztien ezabatzia eta erabaki. Eta tekstu ofizialak hor daude, batzuk legean egon dira, eta artetai baliatzen dira, behaz, beste hizkuntzei mugahertziak jartzeko.